Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara. Urria 10 dugu gaurkoan, asteartea egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaurkoan Ainhoa ez dugu gurekin izango, beraz ez dugu agenda efemeride eta guraldirik izanen, baina egunero bezala Itziber Iturriarekin lerraburu nagusiak ikusteko aukera izanen dugu. Hasteko, esako urtegiak sortu ditzaken arrisko gutxi esten ditu Ebroko Ur Konfederazioak. Teknikoek diote segurtasuna ez dagoela ziurtatua. Bertalde urriaren 12an herri indigenen egun aldarrikatuko du Nafarroako Parlamentuak. Geroa bai KH Bilduk Alduguk eta Ezkerrak aurkeztu duten adierazpenak herri indigenak oroitu eta Ameriketan gertatutako sarraskia salatuko dute. Eta osasun departamentuak etxeko hospitalizazio zerbitzuak Iruñeko osasun eremu osora edatuko du. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, mugikortasun planarekin segitzen du Iruñerriko mankomunitateak. Oraingoan, bilabesek zer nolako aldaketak izan behar dituen aztertzen ari dira, hirubide nagusi izatearen aukera ari dira aztertzen momentu honetan. Eta Iruñeko udalak hirian barrena ibilketa nordikoak eskainiko ditu berriz ere. Eta urriaren 26an abiatuko den kanpaina berria aurkeztu du Herrigorak. Eta gaurko albisteekin bukatzeko, zuekabe etenik ez lelopean atortxurro jaialdiaren 21. edizioa martxan da. Aurrera egin dezagun egunkarietako azalekin, lehenik eta behin Diario de Navarra egunkaria. Lerraburu nagusiak hauxe dio gaurkoan, Espainiako gobernua Puigdemonten behin-behineko erronkari aurre egiteko prestatzen ari da. Kataluniako presidenteak gordeta dauka zenolako forma emanen dion gaurko independentzia adierazpenari. 10 enpresek beren egoitza leku aldatu egin dute, azken egun hauetan Kataluniatik beste eremu batzuetara. Gaurko argazkiko protagonista Iruñeko Sarasate pasealekua dugu. Iruñeko aldezarreko begiak honelaxe izendatu dute. Iruñeko erdiguneko sarrera kontrolatzeko dozena bat kamera jarri dituzte eta horren erakusle dugu gaurko argazkia azalean. Bestalde bi albiste gehiago azpimarratuko ditugu, batetik hezkuntza kontuak izan ere PAI programak ebaluazio berri bat gainditu du eta 2016ko emaitzak hobetu ditu. Eta bestalde 86 OE ditu gaur egun Iruñean etxeko hospitalizazioak. Eta bestelako kontuak gaurko Diario de Noticias egunkariko azalean, goiko aldean horiz margotuta eta lerraburu handi batean, Kataluniako kontuak konpaintz naziek atxilotu eta fusilatu zuten, PPek Puigdemont bukaera berdinarekin mehatxatu du. Europako Kontseiluak erasoak ikertzeko eskaera egin du urriaren 1eko erasoi dagokionez eta ultratalde batek Valentziako erkidegoaren eguna lehertu egin du. Hori goiko aldean ageri zaizkigun datuak, bestalde lerraburu handi batean ere PP alderdiaren iruzur kontuak, izan ere PPren gaitzespena eskatu du iruzurraren aurkako auzitegiak alderdia gurtelen bidez aberasteagatik. Eta bukatzeko albiste honak behingoz, gaurko argazkiko protagonista artearen historiaren graduatua den 87 urteko emakumea dugu, ikastea zoragarria da, halaxe dio Carmen Segonek, eta hortxe dugu bere argazkia, beraz hemendik zorionak. Katalunia protagonista nagusi gara egunkariko azalean, hauxe dio lerroburuak Puigdemontek hitza dauka estatua arnasa eusten. Ikusmina independentzia deklarazioaren egunean, tonuari eta formulazioari dagokionez. Independentzia zaleak Katalunian lasai daudela aipatzen dute lerroburuaren azpiko aurre lerroburu horretan markatu. Eta bukatzeko, beste lerroburu batean ere eta argazki handi batez lagunduta, PPren iruzurra dugu protagonista nagusi gaurkoan, fiskaltzak PP zigortzea eskatu du Gürtel auziarekin aberastu zelakoan. PPko egoitza ageri zaigu argazki nagusian
eta bukatzeko beko aldean eta lerroburu txikiago batean 21. atortxu rokek eguna, kartela eta leloa badauka dagoeneko, zuek gabe etenik ez. Katalunia protagonista nagusi baita ere gaurko berria egunkariko azalean, argazki handi batez lagunduta, hortxe dugu parlamentuaren areto nagusia utxik, deklarazioaren atarian da Katalunia, honelaxe dio lerroburuak, hainbat datu ematen dizkigute berria egunkarian zehatz-mehatz, batetik Kataluniako parlamentuan agertuko da gaur Puigdemont, arratsaldeko 6etan, urriaren bateko emaitzak betearazteaz eta independentziaz mintzatuko da, eta independentzia deklaratuz gero esku gogorra erabiliko duela esan du, Espainiak bestalde Valentzian faxistek eraso egin diete katalanaren aldeko manifestazio bateko kidei. Eta bukatzeko nazioarteko kontuak, Siriako kurduen esku dauden eremu batzuetan sartu da Turkia. Eta bukatzeko egunero egiten dugun moduan joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira. 3 albiste nabarmentzekoak, zer diote Nafarroako alderdiek Kataluniari buruz, horren inguruko xehetasun guztiak barrualdean, bestalde Iruñan kantuz izanen da larunbata honetan, Aldezarrean egiten ohi den moduan, eta bukatzeko osasungintza kontuak etxean egiten den ospitaleratzea herritar gehiengoarengana iritsiko da Nafarroan. Urriak 10 dugu gaurkoan astearte, ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Aitei aurretik baserri batean ospatutako inauterietan girotutako antzezlana aurkeztuko da gaur asteartearekin Beheko Larraine taldearen eskutik. Emanaldia 8etan izango da Nafarroako Antzerki Eskolan eta sarrerak 8 euro balio ditu. Bestalde, ibilketa nordikoa eta hiri gimnasioetan ariketa fisikoa bateratzen dituen jarduera, berriz ere Iruñean, 80 minutuko 18 saio izango dira urriko eta azaroko astelehen, asteazken eta ostegun goizetan. Bestalde, martestik zikloa berriz ere itzuliko da, software librea erabiltzeko tailerrak eta blogak izanen dira besteak beste landuko diren gaiak. Eta bestalde, Petra Irigoyen bideaurreta 106 urteko iruindarrak alkatea ezagutzeko aukera izan du, naiz eta lotsa izan hasiera batean, emakume abertzale batzako kide izan zen eta gerra zibilean bidai ugari egin zituen Ezkabako espetxera bertan zeuden presoak laguntzera. Gurasoen eskolak hitzordua izanen du gaur Juslarrotxako zibiboxean, beldurren inguruko solasaldia izanen da arratsaldeko 6etatik aurrera. Eta Herripagaina, Beloso eta Bidezara auzoetako foroa eginen da gaur arratsaldeko 6:30etan. Elorri ikastetxe publikoan izanen da eta Maider Beloki zinegotzia egonen da bilera horretan. Bestalde, adin txikiko bat atxilotu dute Iruñean bortizkeriaz egindako lapurretagatik eta osasun publikoaren aurkako delitua egiteagatik. Aurre eskoletako profesionalek 3 hilean behin mintegiak eginen dituzte larunbat batean beste herri batzuetan. Aurrera egin dezagun astartero bezala lehenik eta behin berrogeitirekin. Euskara dakizu, euskara ikasten ari zara baina ez duzu norekin praktikatu, mintzakide programaren bidez aukera izanen duzu zure euskara hobetzeko eta ikasten ari direnei laguntzeko. Izen ematea irekita dago urria bukaera arte. Urtero bezala Berrogeitiko udalak autobus bat antolatu du Nafarroa Oinezeko festara joateko, aurten Lesakan ospatuko da urriaren 15, urrengo igandean. Irteerari dagokionez, goizeko 9etan izanen da Berrogeitiko pilotalekuan eta 9:04 Artikako Maria Bizkarreteko bus geltokian. Bestalde, Larunblai aurrek euskara praktikatzeko jarduera berria ere martxan da Berrogeitin, programa berri hau D ereduan ikasten duten 7-11 urteko aurrei zuzenduta dago. Eta Berrogeitiko udalak parte hartze prozesu bat ireki du Artika berriko erdiko enparantzaren inguruan herritarren desirak eta nahiak ezagutzeko prozesua 2017ko irailetik abendura egingo da. Eta Berrogeitia alde batera utzita joan gaitezen Berriozar aldera,
Berriozarko haurreskolako garbiketa eta jantoki laguntzailea izateko kontratazio zerrenda osatzeko deialdia argitaratu dute. Bestalde, gazteen antzerki tailerra izanen da euskaraz Berriozarren, ariketa eta jolasen bidez antzerkiaren munduan murgiltzeko aukera bikaina 12-16 urte bitarteko gaztei zuzendua izanen da. Izen ematea dagokionez, deitu edo idatzi urriaren 2tik 11-era. Eta 2017-18 udal ikastaroen diru laguntza deialdiari dagokionez, eskabidea aurkezteko epea zabalik egonen da urriaren 11 arte Berriozarko udaletxean. Eta mintzakide programan ere izen ematea irekita dago, urriaren 22 bitartean euskara zerbitzuan izen eman daiteke. Eta bukatzeko joan gaitezen Burlata aldera, Plaza Librea kulturetxeko ikastaroetan 2017-18 ikasturteari begire izen emateko aukera dago oraindik ere udal web orrialdean xehetasun guztiak. Bestalde, Burlatako kaleen asfaltatzea urriaren 9-an hasiko da. Eta kultura aniztasun eta migrazioaren alorrak Burlatako kultura anistasunari buruzko argazki lehiaketa iragartzen du urrian zehar 14 urtetik gorako argazkilari afizionatuek beren lanak aurkeztu ahalko dituzte.